Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzuleok, hemen gaude Salestarren futbol zelaian eta gaur hemen nesken arteko futbol partidua izanen dugu. Alde batetik Mulier eta Mulierren aldetik Maider Granizo, Ester Blanco, Estíbaliz del Río, Olaia Brieba, Irene Gaztelu, Laura Palomeque, Alba Gil, Nadia Armendariz, Irati Ros, Tamara Sánchez eta Patricia Casares adituko dira. Eta bezaldetik Osasuna futbol taldea dugu eta Osasunan aldetik Marina, Anita, Lau, Larumbe, Valero, Pau, Lidia, Zeligüeta, Etxarri, Amaia, Karol izanen dira bi amaikakoak. Ikusten duzuen bezala orai futbol zelai erdian kokaturik daude eta beraz ekitaldi honen ondotik hasiko da partidua. Une honetan argazkiak ateratzen ari dira, hor Mulierrekoak eta Osasunokoak berriz hementsen ditugu baita ere elkarrekin solasean. Kapitaiak futbol zelai erdian eta epaileak oraintxe oso jaurtiru moneda eta aukeraketa egingo dute edo futbol zelaia edo jokoaren hasiera ematea. Beraz, kapitainak epaileekin honetan argazkia ateratzen eta momentu bestera hasiko da partidua. Egan behar dugu baita ere Mulierren, hain zuzen ere, 12garren zenbakiekin Ilargi López, 14garrenakin Nerea Moreno, 15garrenakin Maria Mendaza, 16garrenakin Irati Alfaro, Raquel Constanza eta Ainhoa Clemente ditugula. Baita ere, erran behar da, jokalari gehiagore baduela noski Mulierrek, Bera Insausti, Irati Igoa, Paula Liberal, Irati Arrambile. Eta lanean ari denak berriz, jokalariekin, epaileak emanduia hasiera barkatu, eta Osasuna hasiera jokoan, 3. zenbakia dugu une honetan, 4. pasatzen dio hemen, atzetik abiatuz jokoa ikusten dugun moduan, Mulierrek berriz, baita ere nahiko aurreratua jokatzen ari da une honetan. Lasaitasunez lehendabiziko minutuak, eta beraz, hortzen ditugu bi taldeak jokoan. Hortzen dijoa alde batetik joan zaigu Anita, baina ezin izan du balona lortu. Beraz, Mulierrek du orain jokoan baloia. Une honetan, Lauek balonarekin, berriro ere moztu egin dute Mulierrekoak eta une honetan ikus dezakegunez joko trabatua erdialdean jokatzen ari dena. Osasunan baita ere 12. zenbakiarekin Lola dago, Maitane 13ekin, 14ekin Otero, 15ekin Usoa, 16ekin Bea, 17. zenbakiekin Salinas eta 18. zenbakiekin Naia. Une honetan Osasuna ari da ezker hegaletik aurreratzen baloia eta hurbiltzen ari dena Maider Granizoren atezain ingurura. Horzen jokatzen, jaurtik eta egin du eta kanpora joan zaio hain zuzen ere Osasunako jokalariari.
Azken urte hauetan indar handia hartzen ari du emakumearen kirolak eta nola ez futbolak baita ere. Garai batean gutxi batzuk balen baziren jokatzen zutenak, gaur egun ja erran daiteke jokalari haunitz eta batez ere gaztetatik hasita aukeratzen dutela baita ere futbola jostetzen aritzeko. Garai batean erran zitekeen gehien bat neskek eskubaloia, saskibaloia, atletismoa eta horrelako kirolak aukeratzen zituztela. Gaur egun berdintasunaren indarrarekin batera baita ere kirol mota guztietan ikus dezakegu emakumea eta errendimentu osonarekin gainera. Osasuna atzetik jokatzen luze jaurti du, hain zuzen ere zentrala den Larunbek, baina moztu egin dute balona. Orain kontraerasoan hor genuen Alba Gil ari zena Osasunakoak lortu dute kanporako ateratzea. Osasunak eskuratu du azkenean baloia eta Anita ikusten dugu hantxe korrika bazijoala, lauakin Larunbe une honetan balorarekin, bostari pasatuz, Balero eta Balero luze, Anita eta bestaletik baita ere Etxarri ikusten ditugu balonaren inguruan, baina Muliarreko atzeralariak lortu du kanpora ateratzea baloia. Bero egiten du gaur futbol zelaian eta hori ez dute ez lagun jokalariak ur desente edan beharko dute, beroa handia egiten baitu une honetan. Ikusle desente ere ikus dezakegu, batzuk guardasolakin, batez ere beroa eta eguzkia saiesteko, eta beste aldetik baita ere erran daiteke futbol zelai hau berria dela. Oraindik lanetan ari dira, obretan dago eta hori bai ikus dezakegu futbol zelaia bera kalitate onekoa dela, gero eta hobeak dira belar artifizialeko futbol zelaiak eta kasu honetan ere horrela gertatzen da. Oraindik urarik gabe daude eta horren bestez ez dute hasieran ohitura izaten den bezala futbol zelaia erregatu, baina tira, hortzen moztu egin du arriskua sortzezaken baloian Muliarreko atzelariak eta jaurtiketa, ondotik izan den jaurtiketa atezainak. Hau da, Maider Granizok gelditu egin du. Marina baloiarekin, Marinak Balerori honek Larunberi, berrirore Balerori eta atzetik beti ere saiatzen da abiatzen Osasuna bere jokoa. Pau genuen hor baloiarekin, baino Muliarreko erdilariak hain zuzen ere zazpia dugun Alba Gilek kanpora bota du baloia. Osasuna hasieran mintzat baduri jokoan mintzat nagusitu nahiean edo dabilela eta Muliarrekoak ikusten ditugu atzean ongi kokatuak, beren lerroak eta kontraerasoan edo aurrera atera nahiean, baina oraingoz erran daiteke Osasuna dela, baina une honetan Muliar dugu jokatzen ari dena. 15
zenbakiarekin genuen orai hor dikoa Osasunako Karol, baino atezainak Maider Granizok jaurtiketa bat egin du eta kalera biali du baloia. Lauk ateratzen du, hortzen zortzia genuen Osasunakoa, Zeligueta borrokatzen, eta hortzen ikusten duzumela gola. Gola sartu du honetan Osasunak. Lehen da bizi bere jaurtiketa Zutoina jo du, baina Zutoina jo ondoren, beste Zutoinera joan da, barrura sartu arte baloia. Hortzen beraz Osasunaren gola eta jaurtiketa polit baten bitartez, jaurtiketa gogorra, ongi bideratua, horretzuen ezer egiterik atezainak. Amarrak sartu du gola, Amaiak, hortzen aria ingurutik eginiko jaurtiketa zuzen eta erabat Zutoinari lotutako. Berriro ere Granizo, Granadek ere atzeko jokalarekin aurrera jokatzen du, 22 dugu honetan, Irati goa, baloiarekin, eta hortzen gauzak makurtu egin zaizkie zerbait Mulierrekoei, ez baita izaten 16arekin, hortzen ikusten genuen Irati Alfaroa izitzaigula, baloiarekin, eta orain berriro ere Mulierrekoak dute baloia. Orain badirudi erasoa karragoak edo pauso bat aitzilet eman dutela Mulierrekoak. Gutxienez golari ere nolabaitera aurre egiteko 22ekin, hortzen 16arekin ikusten dugu. Eta hain zuzene Pauk kanpora bota du baloia. Berriro ere hortzen genuen Maria Mendaza bandatik ateratzen baloia eta buruz saiatu da kontrolatzen baloia, baina kanpora jotzen du. Osasuna berriro ere atetik ateraz, lasai hasiera batean, atzetik eta ongi lerrotuz eta horrean mugimenduak eginez. Hori ikusten dugu, balona Karolek zuen, orain Mendazak horrela egin du, berriro ere Valerok eta Maider Granizok jaurtiketa luze batean bialtzen zuen baloia Irati goak heltzen zuen, baina ezin izan da. Orain Osasunako ezkerregaletik lau ari zen berriro ere borrokan ikusten ditugu, alde batetik Osasunako atzelaria, laua, hau da Larunbe, eta beste aldetik Mulierreko 22 Irati goa. Jokoa orain pixkoat bizkortu edo azkartu dute, badirudi pauso bat aurrera eman dutela Mulierrekoak eta konplexu gutxiak utzi eta hortzen ari direla. Kanporat aldera, baina berreskuratu du balona Lidiak eta orain Anita izanen da hegaletik aterako duena baloi hori. Berriro ere Lidia saiatu da, baino kanpora jatzaio baloia. Hontekoan Muliar izanen da, ezker regala horretatik arituko dena. Berriro ere Anitak kanpora bota du baloia. Etzaio ez gauzak ongi
jarri Murierrekoentzat, lehen da biziko minutuetan gola egin baitute Osasunakoak. Eta hori beti alde batetik jokoaren aldetik eta bestaldetik baita ere lasaiago ariko dira une honetan Osasunakoak eta presio gehiago izango dute Murierrekoak noski. Eta litekena da, orain aurrera pauso bat eman eta kontraerasoan Osasunak aukerak ere izatea. Hor luze erdialetik, antxeri joa ezker egaletik. Ez bagaude Raquel Constanza. Raquel Constanza baloia berriro, erdiratu oso ongi, baina hor erdian dago balona, baina atera dute Osasunakoak, Larinbek hain zuzen ere, ostikada luze batekin, iaia futbol laurdenetarat. Hori ikusten ditugu, Murierrekoak bakementsu, ari direla une honetan, gogotsu hasiera batean lasai hasi badira ere, gol honek, Osasunak sartu duen golak, mugitu ditu pixko bat eta badituri orain berdinketaren bila dabiltzala eta hortzen ikusten dugu Constanza baita Constanza alde batetik eta bestaldetik baita Irati Alfaro borrokatzen ari zirela Baiorloia, baina eskuin hegalde horretatik orain berean Anitak kanpora bidali du baloia. Eta kanpora bidali du, 3, 4. Anitak aurrera eta hortzen bazijoan balonaren bila etxarri, baino kanpora joan da. Orain berriro atzerat jokatzen dute Murierrekoak, atezainekin hain zuzen, berriro ere Osasunakoak eskuratu dute baloia, baino buruz atezainari, hau da Maider Ganizari, Murierreko atzelariak. Atezainarekin jokatzen dute eta Marinak luze, futbol zelai erdiraino. Hortzen baita ere oso luze Murierreko atzelariak, baina inolako arazorik gabe Marinak eskuratuko du baloia. Eskuekin hartu gabe, hankaz jokatzea erabaki du eta hortzen ditu, beti bezala. Osasunako bi atzelariak, luze, honetan, Maria Mendazak, eta azkenean Murierrekoei kalera joan zaie baloia. Osati joazte eskuratu dute bai, lortu dute balona Osasunakoak, une honetan berriz oso ongi arriskua handia sortu dute ikusi duzuen bezala, eta arriskua Raquel Constanza eta baita ere Irati Riosen artean lortu dute. Irati Riosek oso ongi balona eraman du aurrera eta hortzen egon da buruz Irati borrokatzen. Gogotsu ikusten dugu Irati Ros. Irati igoa eta atezainari
Atzetik atezainak luze, hortzen orain zuzen ere Osasunako zeliguetak eta behin pasea sakon egin duena, izan lau eta mugiarreko dira. Larunbek ez du ez hor bi aldiz pentsatu. Ostika da eta urrundu. Azken finean ondoan zuena irati igoa zen eta ez bada ez zuen inolako arazorik nahi. Quique, está abierta la puerta, Biakin hor ikusi dugu Ester Blanco, ari zela jokoan, erdian ez dago inor, Osasunakoak atera dute. Jaurtiketa egin duena une honetan bera intxauste izan da, jaurtiketa egin eta kalera joan zaio. Beraz, erran daiteke lehendabiziko jaurtiketa izan dela, naiz eta atetik urgun xamar joan, baina indarzu. Ja erakusten ari dute, Murierkoak bati bat aurrera egin dutela eta partiduan edo berdinketan bila dijoaztela. Osasuna beti bezala eta emaitza bere alde duela, hortzen jostatzen 3, luze lauek eta azkenean baloia ikusten dugunez, kanpora atera. Vamos, Ester. Baloia luze, une honetan ameka da, Karol, berriro atzerat, jostatzen orai Osasuna, 3 pasao eta honek jaurtiketa, lauk egin duen jaurtiketa erreix. Hartu du Maite Ramizo eta bain aiduri luze bidaliko duela baloia, hortzen dijoa. Eta Osasunako zeliguetak buruz, hortzen momentu honetan berriz laun da, luze, hortzen dijoa. Vale, bien, venga, Rosa, opa. Eta Larunbek azkenean kanpora bota ondoan zuen, nola ez, iraigoa. Orain bezala buruz ematen duena eta Larunbek berri horrek kanpo. Leia bizia izaten ari dira bi jokalari hauek, onizaldez parikatu egiten baitira. Hortzen dugu gainera, gorputza erabiliz, baina jarraitzen du buruak. Une honetan 10 genuen, orain 9 joa eskare galetik, begiratuz, berrirore lortu dute hori bai Murierrekoak eraso hori gelditzea, eta ez da gutxi. Kontraerasoak izaten dira, ikusten ditugunez bestela nahiko aurreratua daudela Murierrekoak, beraz Osasunakoak badute toki gehiago kontraerasoak egiteko. Honetan irati genuen, hortzetik Karol, jaurtiketa eta gelditu egin du Maiderrek, naiz eta arazo isagokin. Hortzen dugu futbol zelai erdian, falta, Osasunakoak egin izan diote, laster atena nahi bat zuten Milnarnekoek, Murierrekoek, jokoa. Ezker hegaletik saiatzen ari zen Raquel Konstantza genuen, baina ezin izan du balona hartu. Eta Anitak egin du, berriz Konstantza Anitak kanpo. Ezker aretatik, ari da une honetan Mulier saiatzen. Fuera juego, chicos.
Irati Yo creo que igual será hasta su campo. ateratzen Osasunakoak, baloia ala nola, baina tira, azkenean lortu dute gutienez, futbol atezaina babestea, ez daiela baloia hurbildu, eta berriro ere, une honetan, Maider Ganizo izan da, abiatu duena Mulierreko, hementxe orain kontra erasoa, oso polita, oso balonsako ona sartu diote, begiratzen, baina ez du erdiratzerik izan. Jokoz kanpo, zegoena, hain zuzen ere, Opa, María. Fuerte, María, fuerte. etxarri genuen honetan, eta Aguántale, aguántale. agindu du. Moreno ikusten genuen, aiztion saiakera horretan, eta baintxe ikusten dugu baita ere, hortzen, justua, baina ez da iritsi, hori bai, luze sartua zioten baloia Irati Igoari, eta metro erdira gelditu da. Alfaro, cuidado con Carol. Atezaina atera eta gelditu egin du. Beraz, Marinak eskuratu balona eta berriro bezala, beti bezala ja Osasuna atzetik, lasai jokatu nahian orain Larunbeko soluze da oso ongi ezker egalera, hor zijoan Karol balonarekin, eta berriro joan egin zaio honetan, eta falta. Zuzen ere. Sitio roja. Ezkar hegaletik, are ertzean, beraz, arriskutsua izan daitekeen falta du. Ja, lerrotu dira jokalariak, bai defensan eta bai erasoan daudenak, eta Osasunakoak baintxe jaurtiketa, zuzenean jaurtiketa eta Granizok ukubilak sartu eta kalera, bihali du baloia. Eta hor, dijoa. Vamos ahora, vamos ahora. Anitak luze jaurtiketa egina izan du oso urrutitik eta hortxe, baloia kanpora joan da. Beraz, Mulierreko atezaina izanen da baloia aderako duen. Esaten genuen eta erraten genuen aiztion, bero izugarria zela gaurkoa, ondia da, baina eta guztiz ere, oraindik indartsu ikusten ditu jokalariak. Beraz, ez da gildigunearik izango duten gaur edo ez, haunitzetan da gizuen zela hasiera batean, gero handia denean, 30 minutotan gelditu egiten dira, baina hortzen genuen Raquel Konstantzak egalera jo du, berriro ere Raquel Konstantza orai baloiaren bila, eta bezaletik bera inzausti ere oso jokalari mugitua ikusten dugu, ezker egalaretatik, atzetik ateraz beti bilatzen ari da. Orain oso atzera ikusten duguna joan dena da Irati Igoa, baloratzen ari da dena, hementzen ikusten da begatu dutena, eta kalera. Kanpora jota duena, Ester Blanco izan da. Eta jokatzen ari zena berriz Irati Alfaro bilatzen ari zena estunenen baloia, baina Mendazak ongi atera du baloia. Azkenik, errandegun bezala. Ester Blanco ikusten genuen baloiaekin, orain berriz joan egin zaio baloia, mekarekin jokatzen Osasunako jokalaria,
hiruarekin. ¿Lo has traído? Eta hortzen azkenean baloia hartu duena eta jokoan jarri duena atezaina izan da. Granizo. Jokoa jarraitzen du, bizi gainera. Honetan berriro ere Osasuna pixko bat aurreratu gehiago. Nahiz eta minutu batzuk izan ditugu, nahiko minutu esente gainera. Mulier aritu izan dena joetake. Eta orain ikusten dugunez, gainera falta jaurtik eta honetan handienak edo diren jokalariak hortzen jarri dituzte. Nonbait ja eraso honetan zerbait ateratzen dute. Hortzen dijoa jaurtik eta hortzen ikusi dugun bezala alde batetik eta bertzetik Zutoina ez baino langa bai jo du burukada horrek, beraz bazakiten zertara heldu ziren Mulierrekoak. Baina ez dute azkenean lortu eta Mendaza ez barkatu larun bezean honetan balona ateratzen zuena. Eta eskuin hegaletik Maria Mendaza baloiarekin momentu honetan. No me he enterado. O sea, lo he grabado, pero cuando estás grabando también no te enteras muy bien de lo que pasa. Osasuna alde izanen da orain. Eta baiduri mina hartu dela. Mulierreko jokalari batek. Hemendik ez dugu ikusten zein den, baino hortzen lurrean dago. Espero dezagun zer larririk ez izatea. ¿Para beber agua o qué? Llevan media hora ya, las chicas jugando. Denak jokalari guztiak une hau aprobetxatu egin dute, ura dateko, freskatzeko, baten bezala aurrera handia egiten du eta noski korrika aritzean batu guztian banekoso egingo da. Altxatu egin da ja Mulierreko jokalaria eta epaileak agintzen du kanpotik ateratzeko. Beraz hori ikusten dugu. Karol badua. Sí, todo esto se va a echar, ¿eh? Todo lo que decís, las palabras van a ir tal cual. Bueno, luego podemos hacer una entrevista si quieres, post partido. No, pero cortáis, ¿no? ¿Los comentarios o el qué? Cuando hablas te corta todo. No es más chorradas. No os preocupéis. No se escucha nada. Yo todavía no he abierto el piquito, ¿eh? No, es que estoy llenando el depósito yo. Buruz saiatu da. Berriro orain ikusten dugu beste jokalari bat, min hartu duela. Zuzen ere. Eta Pero eso tarjeta, ¿no? iratundua. Tarjeta, ¿no? Con la mano abierta no es tarjeta, pregunto. Me pregunto. Bizkarra zurrean zerbait hartu duela, Pero venga,
Ariza. Honetan baloiarekin. Gaztelu. Ester Blanco ni pasatzen zuten, hor dago Ester Blanco, eta falta agindu du epaileak. Balonaren bila, joan da Nerea Moreno, eta horzen lehian, une honetan, Osasunako luze jaurti egin dute Muliarrekoak, baina Osasunako atzelariak atezainari. Beraz, berriro ere lau. Balonaren bila, 16arekin. Hor genuen Irati Alfaro, berriro Moreno, Osasunakoak gogotsu ari dira. Han ezkerre aldeatik dituzten dugu sosti. Ayuda, Nerea. Kanpora. Onda baloia. María. Irati erdira baloia, horzen zangoa sartzeko puntxuan egonda Ester Blanco, baino ezin izan du. Gran behar, ezkerreko galetik etorri dela arrisku hau. Honetan berriro ere baloi luzea dijoa Karolen dako, Karolek itxo egiten orain, ja hurbiltzen zaizkion berriro ere ezkerregaratik, baino neurria hartu diote Muliarreko atzeraliak. Erdiratu, buruz eta jaurtiketa, buruzko jaurtiketa hori langaren ginetan jonda. Ikusi, begiratu, utzi. Zortzien artean, hau da Nerea Moreno eta Ainhoa Clementen artean jokoa une honetan hortzen Muliarrekoak luz une honetan iratigoa bilatzen jokoz kanpo, hain zuzen ere Ester Blancoarena agindu du epaile. Marrazainak aginduta, eginikoa izan da. Hortzen beti bezala Larunbe balona jokatzeko prest, Larunbe balerori, balero kuruz, anitaren bila, moztu egin dute oso ongi orai baloia ekedez daude Estibal izan dako. Horrek atzera, berriro ere Irati goaren zat, baino ateari begira jartzea baloia eta egitea bera, saiestu egin dute Osasunakoak oraingoz ere arriskoa. Horri joan. Ha sido un pase de aquí de ellas. Anita Badiru izan dela azkena ditu denan, eta Muliarrekoak aterako Yo creo que ha sido un pase de ellas. joan da balonaren bila iratigoa, baino ez zaio ongi atera. Minutuak aurrera dijoazen einean, baita ere
neurketa parekatu egin da, erran daiteke une honetan saiakera gehienak Mulierren aldetik direla, baino Osasunak oso ongi oraingoz kontrolatzen du jokoa, eta batzuetan baita ere batzuk bi altzerik izaten du. Altzean falta agindu du, Irene Gazteluk eginiko falta, intzuzen ere okerez Galdegintzat, izan da epaileak agindu duena. ¡En juego, árbitro! Pauk erdiratu, buruz Gaztelubeak moztu, orain Larunbe aurrera, 16arekin Iratian Faro genuen, luze jokatu nahi zuen Raquel Kostantzarekin, baina Osasunako atzerariek ikusi duzuen bezala moztu egin dute, eta orain luze, oso luze, Etxarriren bila joan da balonari. Atezainari pasatu dute, ezkerra eratik. Baina luze joan zaio, zuzen ere, eta Osasuna da berriro ere bere eskuratzen duena balona. Eta Larunbek oso ongi Karol ikusi du, eta sarritan ikusten ari gara hau, baina jokoz kanpo agindu du epaileak. Marrazainak aginduta. Hementxe gaude, erraten dugun bezala, Sale Estarraten futbol zelaitik. Falta, estamos en favor. Eta gaur bi talde, Osasuna alde batetik eta Mulier. Hobekio erranda, Mulier Osasuna, zer egin eta dirudinez Mulierren futbol zelaia izango litzateke oso ongi ezkarrela egalera ireki du, hortxe zijoan bera insausti balonaren bila, baino Anitak aurreratu eta baloia kanpora bidali du. Bera insausti, eta berriz, zarretan aria saiatzen, orain ere Iratian Faron bilatzen zuen, Kostantza, Irati, berriro ere Hortzen eta Osasunakoak Irene Gaztelu Osasunako bosta, hain zuzen ere balero baloia zuena. Kanpora bota dute baloia eta une honetan horrelakoetan gertatu behar bezala itzuli diote baloia Osasunakoak eta Osasunakoak eta martxan jarri, baina berri hori hortzen ditugu lehian futbol zelai erdi horretan Karolek luze eta justu hor Maider Arnizok azkenean izan du bai begiratzerik, atzera joaterik eta balona eskuratzerik. Orain moztu duenak, Larunbe izan da, igual balonarekin Irati. Hortzen Karol, ezkerra galetik, erdirantz bialtzen zuen, baina Larunbek berriro atzera, eta Pau lau zuzen ere, ditugu lau eta Pau, batzutan hasire egiten gara, barkatu beharko diguzue, baina tira, oraindik ez ditugu ezagutzen jokalari guztiak, horren ustez hortzen jokatzen ari direnak, Larunbe eta Balero eta Larumbek aurrera, eta Pau eri, eta Pauek luze Karol bidali nahiko zuen, eta eskuratu edo zangoan hartu duena, Maider Garnizo izan da eta atzetik abiatu. Hor da, 14arekin, Nerea Moreno, eskuratu. Berriro batxak dute baloia, Osasunakoak eta ezker hegal horretatik
insausti etorri arte, hortxe ibilki da arriskua sortzean, baina Anita ez, irati goa dugu, zuzen gainera bidaltzen, eta hortxe onda pixko bat falta izan zaio, baino baita ere oso kementsu indartsu ari den Osasunako atzelaria, hau da Larunbe, gurutzatu zaio bidean, eta ezin izan du azken momentuko jaurtiketa egin. Baino, ikusi duzuen bezala, kontraeraso polita iratik egin duena. Jokoz kanpo bezala adierazi dute. Eta hori izan da luze, baloia iratik buruz, bai minatu duela, buruan baloia jotzean edo beste baten burua jotzean, lurrean ikusten dugu, iratik goa, eta garaian bezala, ur milagrosoa dena xutiarazten omen zituen garai batean, eta gaurkoan ere horrela izaten da. Jokalariak ez dute ez denborarik galdu, freskatzeko, ura bilatzeko, ura edateko. María, venga María. Venga otra vez. María. ¡Apa igual! Hortzen bakiroltasunez, berriro ere baloia Osasunako atazainari. Eta Larunbe dugu, berriro ere jokoan. Larunbe Baleroi, berriro ere Larunbe, Ezkarrela galera Karol bilatzen, moztu dute eta oso ongi oso luze baloia Irati eta Larunbe genituen lehian, eta hori, Larunbe lortu du bere ezkerrarekin, kanpora bidaltzea baloia. Moreno baloiarekin, buruz eman dio, oraintxe hortzen jaurtiketa indezaketa egin du. Hain zuzen ere Alba Gilek, ezkerraz jaurtiketa eta pasatzen utzi du baloia Marinak, Larumbek Balerori, Balerok Anitari, Anita berriz bere galetik saiatu da, baina insausti kukitu du baloia eta kanpo. Bera insausti dugu ezker egalaretan ere, lehia bizian orain azterru izan da, baloia kanpora bidali duena. Eskuin egaletik, hori da orain Osasuna, bere eskuin egaletik, baina falta egin dutenak Mulierrekoak izan dira, beraz area ertzean edo hurbilean hortzen izan dute erdiratzeko edo zuzenean jartitzeko, naiz eta oso saietxean egon Osasunakoak. Anita eta hau daude baloiaren ondoan, eta erdirak eta azkenean hortxe hau egiten du, eta atzetik atera duena, bi aldiz ere Mulierreko atzelariak izan dira. Hortzen, hortik eta egin duena ezkerretik lau izan da, baina atezainak hartu, atera eta berehala berriro ere
hor genuen Pau. Lortu eskuratu edo baloia eta jaurtik eta egin du. Eta lehendabiziko zatia egan daiteke bukatu egin dela. En la vida, como en el deporte, bizitzan, kirolean bezala, respeto, begirunea, superación, hobetzeko grina, juego limpio, joko garbia, Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. En la vida, como en el deporte, bizitzan, kirolean bezala, compañerismo, laguntasuna, inclusión, gizarteratzea, igualdad, berdintasuna, Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Voy a ver a un chaval de Pamplona que se ha empeñado en llegar a Tokio, saltando. Come bien y vuelve a intentarlo mañana. En la Ravide, viendo cómo entrena Izaskun. ¡Rojas! ¡Venga, Rojas! ¡Venga, Rojas! ¿Esto que manda la televisión, el horario, tienes que hacer la señal para empezar o no? Sí, estamos en contacto y ahora empieza. Eso es. Bidenak ez dagoela, eta txenigoak pasatzen du baloia, Maria Morenok, eta honek Gazteluri, Pagat ezainari, Garnizo eskuineko alderat, hortzen dugu baloiarekin, Ainhoa Clemente, eta Osasunokoak moztu egin du. Ainhoa Clemente izango da, saiatzen dena, iguari, hortzen lehian, eta falta, hain zuzen ere, Muliarren alde. Berriro bezala, biziko zatian ikusi dugun moduan, baita ere aurreratzen dituzte jokalari desente Muliarrekoak, batez ere bere atzelariak baburuz egiteko. 14ak egin du erdiraketa, baina Osasunakoa kontraerasoa momentu honetan. Kontraerasoa saiesten duena, Granizo atezaina izanen da. Aiderrek ezker egalera biali du, baina kanpora galtzaio. Anita dugu orain egiteko prest. Anitak etxarri bilatzen zuen, baina honetan etxarri hortzen baloiarekin. Eta Konstantzak kalera behar du. Konstantza lehian, Anitak aurrera, baita ere Zeligutak bidali du, baina Granizok. Granizok Ainhoa Clementeri eta Ainhoa Clementek, berriro Ainhoa Clementeri honek jaurti indarzu, hortzen dijoa Ester Blanco, baldonaren bila, erdiratzen saiatu da, baina moztu egin du Larunbek. Aurrea hartu dio baloiarekin Alba Gilek, eta kanpora biali behar izan dute Osasunako jokalariak. Orain falta
kanpora usten nintzela, baina falta gando epeliak. Amala bat herriatu, buru oso ongi, jode aurrera joan ziren bi epilarietariko batek, hain zuzen ere Ainhoa Clementek, baina arazorik gabe Marinak gelditu garaia. Gazteluk bere lekua egin du, gorputzarekin, baloia hartu eta aurrera, baino momentu horretan hortzen saiatu dira Osasunakoak eraso horretan pasatzen, baino ez dute lortu. Irati goa. Ezker gabetik eta berekin Valero. Hortzen Irati, Insausti. Saiatzen zena Irati alparo zen, baina Osasunakoak kalera biari dute. Hortzen dijoa, bera Insausti. Herriguntz. Osasunakoak gure toku dute kanpora bidaltzea baloia. Eta berriro ere indartsu atera dena Osasuna izan da, lehendabiziko minutuetan berriro ere erasoari heldu dio eta Mulierrekoak berehala hartu diote aurre. Orain Mulierrekoak ari dira jotake, indartsu atera, baduri oso garbi daukate. Bigarren zati honetan erasoan atera behar direla eta hortzen ari zaizkigu jotake erasoan honetan kontraerasoa berriz Osasuna saiatzen da, baina ez du lortu Etxarrik balona Horai saiatzen zena Raquel Konstantza zen, erdiegale hortatik erdiratzen, baino balona kanpora joan zen. Daramazko egun minutuak, erran daiteke Osasunaren futbol zelaian jokatu direla. Eta orain ere ikusten dugunez, futbol zelai erdiraino joanak dire, hain zuzen ere Mulierreko atzerariak. Honek arriskuak hartzea suposatzen du, baino Insausti balonarekin, berriro Insausti Gazteluri eta Insaustik atezainari Granizo, Granizok Ainhoa Clementeri, Ainhoa Clementik gehiago irekitzen du. Orain Karol beldu da balonarekin, moztu duena 18ak izan da, hain zuzen ere Ainhoa Clemente eta aurrera bidali, berriro gereskuak egin du Osasunakoak, herrira hortzen Dijoana Etxarri, jokoz kanpo. Jokoz kanpo, jaurtik eta Maider Granizok gelditua zuen, baino epaileak marrazainak aginduta jokoz kanpo agindu du. Hortzen Gazteluk, luze. Balonaren bila Mulierreko aurrelariak eta Larunbek kaldera bidali.
Hortzen dira, momentu honetan, ikusten duzuen bezala Osasunako area inguruan, eta gogotsu, gogoru harintzet gogoa eta kemena guziarekin, Mulierrekoek golaren bila. Osasunakoak baduri atzean, itxoiten, babesten beraien atea, eta nolabait ere atzean lerroturik. Aurrean uzten duten bakarra etxarri ikusten dugu, gainerako guziak hortzen, arean edo are inguruan. Eta Mulierrekoak jabetake saiatzen. Ikusi dugun bezala, guzia eta dutena izan da Osasunako jokalariek, etxarrien bila, eta kontrarazoa sortzeko asmoz edo. Hortzen dijoak Konstantza Balonaren bila, Anita baita, eta Anitak kanpora bidali. Lehendabiziko aldaketa egin dute Mulierren, hain zuzen ere, aterako dena zelaituko dena Paula izanen da, Paula Liberal, eta kalera joan dena Ester Blanco izan da. Ester Blanco kalera atera da, eta Paula Liberal izanen da, bere ordez jokatuko duena hemendik aurrera bigarren zati hau. Kalera inzaustik bidali du, osteparaz, bera inzausti beraz, orain kanpoa hartu dena baloia, baita ere hortzen lehiatzen, zerra atxiki heldu zen baita ere Karol, baino Gazteluk honetan baloia, luz jokatzea erabaki du, Osasunako jokalari batek erdiraria moztu, hortzen lehia momentu honetan erdian, eta Ainhoa Clementek luze bidali du, hortzen berriro ere Osasunako balerok kalera kanpora atera du baloia, jokatuz gainera, eta ezker hegaletik lauk orain zijoan baloiarekin moztu bitarte noski, alde batetik bestera doa baloia, falta jaurtik eta Osasunaren arte. Eratzen den bezala, Gordasola honetz ikusten ditugu futbol zelaian, ez da euriarengatik, baizik eta alderantziz eguzkiarengatik aurkoan. Etxarri baloraren bila, orain Karol, sartzen zuen, baina granizo oso erne ibili da eta balona eskuratu egin du. Luze jaurti, baloraren bila zijoan igoa, irati igoa, baino Mano! Arbi! Aterako duenak lau izan da. Ezker hegaretik, jokoan jarri baloia, Karolekin, hortxe Granizok, Granizok Irene Gaztelukin, Irene Gaztelu, Ainhoa Clementerekin jokatzen zuen, horrek aurrera, hortxeliko amaseiarekin. Ari zaiguna Irati Alfaro da, aurrera gainera begira, hor moztu egin diote, balerok moztu egin du baloia. Horai momentu honetan ikusten duzuen bezala jokoa bizitu eginda, lehia gogorra futbol zelai erdian, inork ez du bere tokia galdu nahi, eta bai, egon daiteke, bigarren zati guzti honetan, iaia kenduz
kontraerasoan ateratzen diren grupo horiek ezik, Muliar ari dela joetake, oraindik arrisku handiri sortu gabe, baino bila erdirak eta hortxe buruz ukitu du Gazteluk, baino kanpora joltzaio baloia. Berriro bere tokitera itzultzen den bitartean. Muliarrek horrelako falta jaurtiketak dituenean pilatzen du area inguruan atzelariak, batez ere buruz saiatzeko etekina ateratzen. Lagundu luze, orain hortzen dijoa jaurtiketa eta geldialdi ona egin duena, geldiketa oso ona, granizok eginikoa, hortzen genuen zazpia, hain zuzen ere Lidia Osasuna aldetik saiatzen, baina balona duena Gazteluko. Oso ongi atera du baloia, gainera, jokatuz, insaustik luze, hor berriz Zeligetak. Pauk, hain zuzen ere bi aldiz, Zeligotaren genuen, baina Pauk genuen, bi aldiz aritu izan dena baloiakin, saiatu da aurreratzen, baina atezainak hartu du. Eta orain jokatzen duena, Ainhoa Clemente genuen, Ainhoa Clemente Maria Mendazarekin, eta Karolek, Karol Garia. Luze baraia, hortzen dijoa Raquel Constanza, baino ez du lortu emaitza honek. Ez gutxienez gola sartzea. Honetan, Osasuna atzetik abiatuz, futbolpartu guztian egin duen linean, atzetik Balero eta Lagundo Luz, Zebaloia, oso momentu honetan Mendazak, eta orain hortzen Konstantza, balonaren bila, baino lehia bizia dute gaurkoa Konstantzak eta Anitak. Eta lehia polita horretan, golari dagokionez, egon ezagun, Osasunak lehendabiziko zatean sartutako gol horrek, momentuz balio duela. Saiakera oso handia da egiten ari dena Muliar, baina ez du oraingoz emaitzik lortu. Hori bai, erabat partiduaren bila joan dira, edo gutxienez hori dirudi. Osasuna ongi defendatzen da, eta orain beste aldaketa bat. Ateratzen dena nahia da, atera behar duena Osasunan aldetik, eta kalera doana Zeligueta. Zeligueta beraz, Zeliguetak futbol zelaia uzten du, eta nahia da futbol zelaira sartzen dena. Begiratu beharreko netakoa begiratu, eta zen bideoia korrika. Futbol zelai barura. Osasunako hortzen borrokatzen dueroak, baloiarekin gelditzea lortzen du, baitere korrika insausti eta falta uste dut egin duela epaileak. Osasunaren alde izanen da, falta hau aurrerakoak ikusten ditugu bigarren zati honetan Muliarrekoak, eta horrek suposatzen duen arrisku guztiarekin, batez ere kontraerasoi dagokionez. Moztu duena beti bezala Gaztelu izan da, hor borrokatzen zuena Konstantza, baina Balero pasatzen dio Anitari, Anitak luze, oso politki hor ari zitzaigun hain zuzen ere Lidia, baino aurrea hartu dio Gazteluk eta hortzen gelditu da bere erasoa.
Osasunakoak pauk kalera buruz. Izaustik, aterako du. Bila, balonarekin oso ongi atera du eskuine balera. Hain zuzen oso ongi atera duena Irati Alfaro izan da, eta Irati Alfarok gero ondotik berriro ere bera balonarekin, han eskuratu du, erdiratu, baina erdiraketa horretan gainera arriskua sortu zen botea handia egin du, baina atezainak, Marinak ongi gelditu du. Hortxe da, Larunbe, Alfaro, Valero barkatu, Larunbe eta Valero orain berriro ere, Valero luze, ikusten dugu, lehia bizian, jaurtiketa, eta ze arriskua izan den, geldialdia egin du Granitzok, etxarrin jaurtiketari, baino ziztu bizian zijoan, baita ere Lidia, eta bigarren aldiz ibili behar izan dutu. Hortxen orain prestatzen ari zen jaurtiketarako Paula Liberal, orain balonarekin, Paula Liberal eskuine galaretatik, eta ikusten dugu momentu honetan joko irekia kontraerasoak Osasunak, eta erabat erasoan daukaguna Muliarra. Partido bizia ikusten ari garena, orain berriro ere ikusten dugu, balona kendu egin dio etxarriri Izaustik balonarekin honek Gazteluri pasa dio, Gazteluk luze, horro borrokatzen dutena Valero. Valero eta Irati Alfaro ziren, eta falta. Erritmo bizian jokatzen ari dira, jokalari bat lurrean ikusten dugu, Osasunakoa, arbitruak eten egin du partidua, jokalariaren zer dena ikusteko, eta antxen ikusten ditugu, berarekin daudela. Ikusten duzuenez, naiz eta ez duten minutu haunitz etorri dira alde geletatik, baina eta guztiz ere momentu oro aprobetxatzen dituzte jokalariak, freskatzeko, ura edateko zeren zinetan eguraldi berua egiten du. Oraindik gaurko partidua 4etan hasten zen, arratsaldeko 4ak, eta ordu hauetan temperaturak oraindik ere altuak izaten dira, eta korrika eta lasterka ibili behar izaten denean ziztu bizian, batez ere horrek nekatu egiten ditu eta ur beharrak ere sortzen ditu. Hortzen momentu honetan jokoa gelditua dago, ondogun bezala Osasunako jokalaria berreskuratzeko, eta hortzen ikusten dugu Valero luze, oso luze ateratzen, Izaustik Gaztelu baloiarekin, eskuine galera, irekiz, antxen zijoan Alfaro, oite irua intzuzen ere sartu berria dugun Paula Liberal, eta kanpora bidali dute Osasunako jokalariak. Eraso batean erran dezakegu daudela. Orain berriro ere Amarra sartzen da Ulierren aldetik, eta Amarra duguna da Tamara Sánchez, eta kanpora gandena Alba Gil. Alba Gil joan zaigu alda geletarat, edo eserlekura, eta sartu zaiguna Tamara Sánchez da.
Zen da etxarri baloiarekin, baino kanpora joan zaio Leian zeuden, Zapata ere galdu du. Leia horretan Audo jantzi ere bai, eta hortzen erdiraketa horretan Bernunaren bila hortzen ikusten dugu insausti urruti samar geldiz ditzaion, baino Anitak kalera bidali du baloia. Zerbaloarekin oso jaurtiketa ona zirudien hasiera batean, abiatu denean, gero ja pixkoa talde batera joan zaio Mulierreko jokalariari, Nerea Morenuri. Baina saiatu eginda. Hor lekuz ere aldatu dira, zertxo bait, orain ikusten dugu Paula Liberal ezkerreko aldera etorri dela, eta bertzea beti El Constanza eskuineko aldera joan dela. Beraz, erran daiteke Mulierrekoak saiakera guztiak egiten ari direla, jokoa nolapait ere desorekatu eta beleen aldera joateko. Bien bitartean, Amaia genuen hor baloiarekin, jostatzen, erdialde horretan nolapait ere balona zaintzen eta Osasuna altik hori da. Larunbek luze, hortzen berriz Karol une honetan, Karol Leian eta eskuratu dutenak edo lortu dutena balona Osasunakoak izan dira. Hemen Granizo Gazteluri eta Gaztelu berriro ere Granizori hortzen balona ateratzeko, honek eskuin aldera eta beti ohituraz ateratzen zen moduan Gazteluk ere berriro ateratzen du baloia Ainhoa Clementeri eta Ainhoa Clementek luze, Osasunakoak moztu arte. Hor Leia hor dago, erdialde horretan, hortzen dituzte nolapait ere finkatuak batzuk eta bestek ere indar gehienak, eta Osasunak eran daiteke espazio leku gehiago duela kontraerasoak luzatzeko edo bialtzeko, eta pilatuagoak eta espazio gutxiagokin edo tokito gutxiagoarekin ari dela Mulier bere hartakak bilatu nahian, zirrikituak bilatu nahian, Marinan ate bila, orain ikusten dugunez, kontraeraso luzea hortzen helduena. Karol da, ezker hegaletik, eta Karolek jaukita egin behar duena. Une honetan genuen Osasunako Salinas, baitere Salinas hortzen jokatzen ari zaigu, eta ezin izan du. Bai une batean, iaia bilatua zuen tokia, baino Clementek oso ongi txirio. Haize pikin bat atera du futbol zelaian, eta horrek freskatu egiten du zertxo bait. Temperatura, baina tira, oraindik ere temperatura altuakin ari dira jokalariak, eta horrek noski eragina izango du beraien denen rendimentua. Hortzen insausti eta alde batetik, eta momentu honetan berriz baita ere Gaztelu joan zaigu baldona ja mozten zuen, moztu duena Tamara Sánchez izan da, honek eskuinere hegalera bialtzen zuen El Constanza aurkitu nahian, baina ezin izan dute jokaldia bukatu. Jokoz kanpo agindu du, alde batetik
Jokoz kanpo edo falta, bietariko bat, uste jokoz kanpo duela, arrazainak, ez falta izan da. Falta egin den, ez denean bai hori korner zela, ez falta eta ez jokoz kanpo, korner. Konstantzak, hortxe balona galditzen da, eta urrundu dute Osasunako atzelariek. Salinasek zangoa sartu eta balona kanpo. Hortxe Iratigoa, borrokatzen, beti balonaren bila. Rojo, ¿no? O azul, ¿o cómo? Ya has cambiado la línea de primer Ya equipo. la has cambiado, con mascarilla. Eta anitak berriro ere ezker zangoarekin bidali du kanpora. Mulier, aurrera begira. Irati goa beti bezala borrokan, saiatu da beste aldera bidaltzen, luze bidali dutenak Osasunakoak izan dira, urrundu berriro ere baloia Maria Mendazak, oso urruti eta orain Mandia Mendaza berriro balonan bila, baina indar handiz heldu dena Salinas zen, Mendaza orain balonarekin, Ireki, hortzen berriro saiatu da bai Irati Alfaro eskuineko egalera bere pasea egiten, baino kanpora joan zaio. Hortzen dugu Salinas, bila, jogatzen, ateratzen dena Nerea Moreno zen, Nerea Morenok pasatu dio ikusten genuen balonaren bila, eta posizioa aurreragoak hartzen Gaztelu da, atzelaria, orain beraroko balona, bera hor, joan da Nerea Moreno, Irati Alfarori, eskuin egaletatik aurreratzen, oso ongi, hortzen dijoa, jaurtiketa, eta jaurtiketa bikoitza erran daiteke izan dela, lehen da bizik hortzen saiatu eginda. Raquel Constanza, izan du, eta gero bezerik jaurtiketa batean, ja langatik ora joan da. Bai, diri, ez den bezala, dena, erabat, aurrera jo dutela, erabat gainera, Insaustik moztu, Insausti berriro ere baloiarekin, biltzen duena, lortu duena da, orain, jokatzen Tamara. Bai, Salinas, oso izan dio pasea eta etzaio joan, Insausti. Insausti Anitak moztu du, Anitak Salinasekin, Salinasek orain oso ongi falta diote Lidiari. Hortzen ia Lidia bazi joan, eta Gazteluk ez du arriskurik hartu nahi izan, gehiago ez bintzat, eta Irenek falta egin dio. Falta arriskutsua izan daiteke, Osasunaren alde, hor baita ere Osasunako atzelaria egin du hor daudela. Jaurtiketa, etxen pasea.
erdiratu nahi zuen edo jaurtiketa, azkenean erdiraketa izan da eta gelditu Konstantza korrika batean, berakin batera nola ez, ja lehendabiziko zatian mintzat bikote izan diren Anita, beraz Anita eta Konstantza hortzen lehia bizian, korrika batean, eta berri dure kalera, okantera edo Areazka bialdi du Anitak, berri dure beste aldaketa bat. Aldaketa bat, 16arekin joan dena Irati Alfaro izan da, eta oraintxe sartu dena. Eta sartu dena 24arekin Irati Arranbilet. Irati Arranbilet izan dugu. Partido lehiatua, oso lehiatua ikusten ari zaretena. Ez dut amorik eman, eta orain erditik Larunbek ateratzen du, baina horretan genuen ez dute amorik eman hasiera batean nahiko aburro irabazten hasi Osasuna Mulierrekoak eta bigarren zati honetan, baina erabat gainera eran daiteke Osasunan futbol zelaian jokatzen ari direla. Hortxe zijoan balonaren bila nola ez bederatziarekin Irati eta ezin izan du atezainak Marinak gelditu baitu. Valero Amaiarekin, berriro Valero, Horrai Salinas, Insaustik, hortzen ateratzen dena ziztu bizian eta iaia kontrarasoan Karol genuen, baino izan dira Irati Arranbilet eta Estraletik baita ere Liriak atzera bota du, hor joan da baloia, eta ikusten ari gara, lehia bizian, minutu aurrera doaz, Osasuna gero eta gertuago, gero eta hurbilago dauke emaitza honekin 3 puntuak eskuratzeko aukera, eta horreri heldu nahi dio, bestaldetik berriz, Mulierrekoak saiatzen ari dira. Beste kanporaketa bat izan da, honetan, kerez gaude, 12 Lola sartu da futbol zelaia Osasunan aldetik, eta Karolen ordez. Lola, Karolen ordez, beraz Osasunan. Osasunan horretre baiduri emaitzari heldu nahi diola, eta bezaldetik Mulier jotakean ikusten genuen korrika abiatzen zirela aurrelaria, Konstantza bati bat, baina falta izan da, eta hori aterako dute. Moreno izanen da, erdiratzen duena, Osasunakoak ditu, Arranbilet eta Anitak ateratzen du baloia, hortzen orain Salinasek aurrera begiratzen du, oso ongi pasatu Konstantza eta Konstantza hortze balonaren atzetik,
Nahiak, baino kanpora atera dute balon horiek jaurtik eta baita ere Osasunako jokalari batena izan da, okerez gaude. Pauk egin du eta Osasunak azkar atera ere bai, ez dute ez denborarik galdu nahi eta jokoak jarraitzen du. Aurrera begira, beti aurrera begira momentu honetan Mulier, gehiago defenditzen une honetan Osasuna, egia da arrisku handirik ez dutela pasa, baino izan dituzte bai, jokalde pare bat bintzat, Mulierrekoak gola egiteko moduan, baino saiakera izugarria izaten ari da, egiten ari dutena neska hauek. Baita ere, nola ez, ari dira entrenatzaileak saiatzen ari dira eta eta orain arriskua sortzen ari zena da eta ezin izan du Maider Ganizok hartu baitu balona luze jaurti, Konstantza zegoen ingurura, Konstantza saiatu da baloi hori nolabait ere baiostatzen, baina ezin izan du Osasunako atzelariak kanpora bidali ditute, berriro ere atera eta berehala atera dute. Mendaza dugu baloia atera nahi duena. Hortzirekoa, Mendaza luze, Larunbek luze jaurti, hor oso ongi erdiratu, baino Marinan eskuetara. Marinak lasai, begiratu, ez bai dago ez, prisa haundirik, emaitza ezin hobea baita une honetan, Osasunako neskentzat. Horai berriro Balero Larunbekin, bera Borrokan, Hortzen, Leian,
Eta horzen ikusi dugu jaurtiketa, ia gol izan dena, sekulako geldiketa egin digu Maider Ganizok, eta gero ezin izan dute ez kontraso horretan golik sartu Osasunako. Ikusten duzuen moduan, nola pilatzen diren jokalariak, Osasunako jokalariak alde batetik, baino jaurtiketa bestaldera joan zaigu. Orain baina saiatzen diren ateratzen mundialekoak izan dira, baino erne ibili da baita ere honetan. Amaia bainari mozteko. Aranbiletek atera du, Luze, Osasunakoak moztu, horzen dikoa Ainhoa Clemente Luze, balona bidaltzeko. Han Valero katezainari, Marinak berriro Valerori biali nahi zuen, baino ez da ongi konpondu eta kanpora joan da baloia. Arriskua hori du, Mugier bai erran daiteke erasoan dabilela, baino gerta leikena da horrelako kontraerasoak. Orain azken minutu honetan Osasunak eginiko bezalakoa, eta ia erran daiteke arrisku izugarria sortuz, orain ikusten den bezala, ja berriro ere ateratzen ari zen Salinas, baino ez lortu, zengatik oso erne ibilia ontakoan Maider Ganizo balona ateratzeko. Horren bestez, honetan minutu batzuk freskatzeko hartzen dituzte jokalariak. Geldi aldi bat badagoela, balona kanpora joan dela, eta hementsen ikusten ditugu, baita ere denak ja beren tokietara joaztera. Anita izanen da, balona jarriko duena, berak Mugierrekoak jasatzen dute, momentu honetan eran daiteke, Osasunak pausu erdi bat aurrera manduela, pixko bat, agian izan daiteke baita ere nekea sumatzen ari dela. Anita heldu da, Anita eta Alalietek egundu, Salinas, oso ongi balona moztu momentu horretan bere insaustik, eta kalera biali duenak beste aldetik Valero izan da. Valerok Ainhoa Clemente jokatzen, orain erdira atzera balonan bila Tamara Sánchez etorri da, horzen dugu Tamara baloraiarekin, jokatu nahian, erdialde hortan jarraitzen diona Leian beste amarrarekin zegoen, Aimaiarekin, aurrera joan da baloia, hor moztuenak Valero izan da, eta badiru Osasunako jokalari batek mina hartu duela. Okerez bagaude, kanpora bialtzen du, baita ere, okerez bagaude, Larunbe lurrean gelditu da, mina hartuta. Bien bitartean, kanpora bidali zuenak Pauk baloia. Horai berriz beste geldi une bat izaten ari da, une baino gehiago geldialdi bat, eta geldialdi horretan jokalari batzuk berriro ere uraren bila doaz. Ura gaur uran eskasia dute, maiz eta sarretan. Eta bien bitartean, Bariduri berreskuratzen dela, Larunbe, eta berriro
momentu batzutik bestera jokoa hasi egingo dela. Etxen Mendazak ateratzen zuen eta buruz Osasunako jokalariak kanpora. Eskuine garaietatik saiatzen ari dira. Hor berreskuratzen zuela Ikamaiak, berriro kanpora joan zaiola Baiola erran diote. Hortxe dijoa Gambilet, jaurtik eta egingo zuelako ginen, baina ezkerra galera, korratu du berriro Gambilet, eta Jokoz kanpo. Jokoz kanpo, hor... Sí, Paula, sí, con todo. Bien, Paula. Venga, Toja, venga. Osasunako atezainak, Marina jarriko du martxan, baloia, jarri ere, buruz Gazteluk moztu. Hortzen zijoan Paula Liberal balonaren bila, baina barela kanpora bia ditu. Hortzen ikusten dugu berritarun bere oso dagoela, joan egon da minutu batzuk eta berriro futbol zelaian daukagu. Korner jaurtiketa. Erdidatu eta buruz hortzen saiatzen ziren bai, bi jaurtiketa bat bestean jarraian zen da. Alde batetik buruz saiatu da eta Gaztelu, Gaztelu eta ondotik jaurtiketa egin du. Orain eskua Raquel Kostanza, erdidatu Raquel Kostanzak, buruz portera ere ikusten dugunez, han zegoen eta amaitu da, gaurko partidua. Ontakoan dena nahi zuten, Maider Garnizo ere joan ziren, jokalarian arteko agurrak eta amaitu da, gaurko partidua. Osasunak goizik sartutako gol hori esker, bat eta huts irabazi dute. Bueno, saiakera handia egin duzue, baina azkenean ezin izan da. Ezin izan da, zegatik, bueno, 5 minuton sartu dute gola bat, gure fallun ondoren, eta bueno, gero izan dugu aukera. Lehenengo zatian jo dugu zutoina bat, bigarren zatian ere bai izan dugu hor beste bi aukera, baina hola da futbola. Lan egin eta haun izan ez duzu premiorikan. Dena den, bigarren zatian erabat partiduaren bila joan zarete. Arrisko handiak hartuz, baina dena partiduaren bila. Bai, hor saiatu gara, adibidez, erdian kendu jokalari bat, patu berzian zinin, hori izan dugu partidua, baina bilorek defenditzen dute agitzongi. Bi zentralak dire agitz onak, agitz praktikoak, eta hortikan kentzen dute balona agitzongi, eta gu, balona gabe sufritzen dugu pila bat, hori da, pasatuena. Bueno, dena den, nola dijoa aurteko denboraldia eta zein dire bizkoat hor dituzuen helburuak? Helburua lehenago da manteinu kategoria. Zekatikan lehenengo kategorian nereza da, ionezat ere bai, zekatikan badugu aurten 11 persona berri, 5 persona dute 15 urte, eta talde agitz gaztia da. Media dute 18 urte. Bakarrekan, eta hor sufritzen da zekatekan badire beste ekipuak, baitere dutenak, adibidez media izaltuak, 25, 24 urte, eta hori da esperientzia, azkenen. Ikusten ari gara emakume taldeetan sekulako indarra hartzen ari dura futbola, ez? Alde batetik jokalarietan, ikusleetan ere bai, beraz erran daiteke berri eta haunitza eta handia dela, ez, mundu hau? Bueno, zuek lagutzen duzu, telebista, bai irratia, bai prentsa ere bai. Nafarran ikusten dugu edozein taldea, atetzen duela
ekipoa kate honetan, ez kate honetan, regional ere bai, baina hasten direia lanin txikitikan, hemen dugu adibidez Muliarren badugu 105 persona, jokalarik eta gaztiak, 8 urtekin hasten dire, eskolan ere bai, eskolatik antozen dire baita ere konbenio badire, eta bueno, hemen dugu talde pila bat, badu Erkoien ere bai, Mutilban ere, Barainen ere bai, hemen, bueno, Osasuna ere bai, gu, edozein lekutan, Alsasun, Etxarrin ere bai badire ekipo, cosa que, bueno, pixkanaka, Mailare igotzen doa, ez da? Oigoa, bai, zekatik, bueno, ja, lanare egiten da agitzongi betitikan, baita ere laguntzen du gehiago izan dute entrenadori izaten dugu baita ere posible egiten lanin hor, eta poliki, bueno, mejoratzen da, entrenamentuk ere dire onak mutilak bezala, eta poliki izaten duten baita ere mekanismoa, baita ere taktikaki, baita ere teknikoki, eta fizikoki prestatzen dire agitzongi gainera. Mulier sortu nahiko berria da, ez da? Zenbat urte darama? 2000 ateri zen talde hau, zekatekan uste dut Osasuna utzizula, jauzen ziren mailatikan lehenengo mailara, bigarren mailara, presupuestoak moztu zuten, eta Osasunak orduan utzizun ekipoa. Orduan ateri zen Mulierrek. Mulier ateri zen momentu horretan, zegatik nola Osasuna botazun kanpora jokalari guztia, Mulierrek hartu zituen, eta hortikan gotik pixkana urtero, pues bueno, etorri dire jokale hemengo komarkatikan, adibidez gu dugu Artajonatikan etortzen dire 2 persona, Etxarretikan ere bai, Elsasuntikan ere bai, eta bueno, bastan ere Donesten ez beti gazte beti izan du, baina bakarrekan beti gazte eta gure txokoa egiten dute partiduak Gipuzkoan. Baina Nafarren, bueno, poliki gotxi da. Zorionak eta esker mila eta jarrai lanean fuerte. Zueri, eskerrik asko. Bueno, azkenean ezin izan da. Jaurtiketa bat geldialdi oso handia egin duzu. Gola nola izan da? Zuk nola golatzen duzu gola? Gola, batean, baloia pasa da, eta ez dakit nola etorri da beste taldekoa, baina nire ustez izan dela jokoz kanpokoa, eta azkenean gola dela esan dute, eta... Ekin gelditzen zara. Pentsatzen dut, ez zaitzula gustatuko saretara joatea baloraren bila, ez? Ez. Baina, bueno... Entrenamentutan ere ez? Ez, entrenamentuetan, ez da basatzen, baloia. Ez. Baina hori pena handia izan da, azkenean ez dugula sartu gola, eta orduan azkenean galdu egin dugu txapelketa, baina, bueno, urrengo batean, bai. Bueno, zenbat urte dara mazuzuk jostatzen? Hasi nintzen lehenengo mailan nengoenean, uste dut 12 urtekin, eta orain 17 ditut. Eta helburua zein da, mantentzea, jarraitzea, hobetzea, pixkoa ze amets eta ze asmo dituzu, zer ronka? Orain hobetzea, ikastea, eta, klaro, atezainak, ni ustez posizio zailenetarikoa da, eta orduan, esperientzia handia izan behar da atezain ona izateko, eta ojala egunen batean profesionala izatea. Eta hortarako, ze bide hartu beharko zenuke, zer da gehien landu beharko zenukena? Gustatuko litzaidake ikastainef, adibidez, eta gero talde honetan ondo nago ikasten, daukagu, portero entrenatzailea daukagu, eta gero aurrerago norbait handiagoa fitxatzen gaituen, edo... Nafarroan, Nafarrotik kanpo... Euskal Herria, Nafarroan... Eta, Nafarrotik kanpo ere fitxatzen naute, ni pozik, bai. Oso ongi, esker mila eta animo, eta orain zure lagunari galdetuko diogu, zuri berriz, erran daiteke postu erabat ezberdinean, hortxe, iotake gola sartu nahian. Bai, erabat ezberdina eta posizio zaila ere bai, baina, aldera egiten da eta saiatzen gara bintzat. Borrokatzen ikusi zugu jotake, batzutan ja posizio irabazia, baina punto erdi bat falta, edo metro erdi bat gola sartzeko. Bai, eta punteria pixka bat ere hor izan dut, bigarren zatian bakarri eta gola joan zain, baina, urrengoa izan beharko da.
Taldearekin oso pozik, partidora jolastu dugu, eta hurrengoan pensatzea ja. Gainera gaur arerio zaila zenuten, ez da? Bai. Bagenekigun partido zailatzea, baina, bueno, gu kriston gogoekin genuen, eta altzera, irabaztera batzen, baina irabaztera. Erabat, ezagit, kanpotik ikusita agian, lehenbiziko zatian igual pixko bat, lasai xau hasi zarete, baina bigarren zatian ja, erabat partiduan bila joan zate. Bai, bigarren zatian ja, zuen ez zer egiteko, galtzen joaten ginen, eta gauz bakarra zen irabaztea, gola sartzea, eta denarekin joan gara, fuerte, eta egitera altzena. Eta ikusi duzu, hola momentu batean posible zela? Bai, bukaran, hor gelditu dira, gora bota denean, gero kornerrak ere, eta azken bi kornerretan ere, hor egon gara, baina ez zen sartzen. Eta gola da zure ametsa, zenbat gol daramatzu, zenbat sartuko dituzu aurten, bota pronostikoa? Oraindik ez da bat, ez dut ematen partioetan, eta 5 baino gehiagola, espero baiet zartea. Pentsatzen du, marretarat iristen zaren. Bota dezagun goiti, beti ere bilatzeko. Ederki, esker mila, suerte hon bioi eta segi. Eskerrik asko zuei. Eta orain irabazleekin, Osasunako jokalarie Maite Valero, zorionak. Eskerrik asko. Gainera, laudio handia bota du berzen entrenatzaileak, garandu bi erdilariak oso nazaretela, oso zuhur kontzen duzuela jokoari. Zu nola ikusi duzu partidua? Hasieran bero handiak egiten zuen eta zaila zen jolastea, baina sartu du gola oso goiz, eta oran izan da errezagoa jokatzea, eta egon da oso borrokatua partidua, eta azkenan izan dituzte beraiek ere aukera asko, eta guk izan dugu sortea sartu dugulako. Lehenbiziko zatian, erran daiteke zuek erasoan pixko bat atera zatela, bigarren zatian, erabat atzean egon zarete edo itxoiten esperoan? Bai, lehenengo zatian indar gehiagokin gauden, eta baina gero beroarekin eta nekatuak geunden eta asko zatitu gara, baina azkenan ondo defendatu dugu eta ez dute lortu sartzea. Aukera kontrarasoan izan duzue bat o bi, oso aukera handiak, ez da? Bai, baina batzutan sartzen dira eta beste batzutan ez, pero... Zer duzu denboraldi honetan? Ekipo gaztea daukagu eta zaila izango da partida oso guztiak borrokatu beharko dira, baina denboraldi polita izango dela uste dut. Hauek ezautzen zenitu ezten, jokalari hauek haunitz ezautzen zinuzten, oken jokoa baita, ze talde edo ze partidu iduritzen zaitzu zailak izango dira denboraldi honetan? Ekipo asko daude oso gogorrak direnak eta jenetxean gogorrak diren oraindik. Adibidez, Ainorgako kanpoa oso txikia da eta hor ere zaila izango dugu jokatzea, baina gu berriak gara kategoria honetan eta guztia borrokatzera joango gara. Nolapait ere maila mantentzea da zuen helburua? Bai, eta ahalik eta beren egitea. Eta zuria personala zein da? Taldea laguntzea eta borrokatzea. Zer amets dituzu futbolean? Lehenengo ekipora iristea eta itxoitera. Zenbat denbora kalkulatzen duzu beharko duzula lehendabiziko ekipora iristeko edo zelan egin beharko duzu hortarako? Ez dakit, momentu zentratzen jarraitu eta guztia eman. Disfrutatzen duzu futbolean? Bai, asko. Eta nola erabaki zenuen futbola? Txikitatik nire lagunak mutiak ziren eta denak futbolean aritzen ziren, eta orduan nik erabaki nuen futbolan jolastu nahi nuela eta apuntatu nintzen haiekin, eta orain hemen nago. Esker mila, zorionak berriro ere, eta animo, ja ametsoie betetzen diren. Eskerrik asko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.